Barruan bitxo bat daka. Koloria aldatzen jute zaie, pixka marroitzen aidialako, bez beltza. Tarteka intxaur beltzak azaltzen zitzaizkan. Intxaur beltzak, eta nik uste gaixotasun horren ondorioz ihartu dela. Zenbat kilo edo kalkulatuko zenuke saltzen zenituen saldu? Ez dakit, saldu 300 bat edo, guztian zer? Igual izango zian 200, da bestetan 300, da hola. Danak esan du horren aparroan dare, tratatu egiten dituela, baina, klaro. Tratatzeko izugarri handia dira barbolak.